Lurrikarak edo seismoak. Lurrikara plaka tektonikoen mugimenduak eragindako lurrazalaren bat-bateko astinaldi bat da. Nola gertatzen dira? Plakak mugitzen direnean. Energia askatzen da uhin moduan. Eta zorua dardarka jartzen da. Ondorioak. Lurrikarek luiziak. Tsunamiak. Olatu erraldoiak itsasoan, lurrikara itsaspekoa bada. Suteak eta paisaian aldaketa handiak eragin ditzakete. Lurrikara baten zatiak. Fokua edo hipozentroa. Lurraren barruan lurrikara sortzen den puntu zehatza da. Energia askatzen den tokia. Epizentroa. Fokuaren gainean dagoen lurrazaleko puntua da. Lurrikara gehien nabaritzen den tokia da.